Ara, hor zaudete. Ez naiz hartu. Hemen nago, begira, gertuileten puntuak ipuña, kuskuseatzen nabil. Etorriko zaten irekin ere bai? Venga ba, ere gordatzen digun liburu honek. Gehiago baina azkarrago orain. Marrastu kiribilak puntuen inguruan. Puntu horien inguruan soilik marrastu kiribilak. Zenbat proposamen gordetzen dituen liburu honek. Aizue, eta zuen marrazkiak ere apaintzen baldin baditugu gertuilletek liburu honetan proposatzen digun bezala, ze iruditzen zaizue? Ideia hona ez da? Baina marrazkirik ez baldin badugu, zer egin dezakegu? Agian puntuak egin eta hauek apaindu? Plan ederra. Bai egia esan. Ja ba, orain, zuen txanda da. Segi puntuak apaintzera edo marraziak apaintzera.